izeneko bideoan egin duguna. Orduan, jakin ezazuen, pasako gera sukalde batetara orain, eta izango dituzute bi ordu, bueno, pizkatxo bat gutxiago, eh? Ama bitardia kanpe. Egunon barroi, bane? Zuzondo, dutorzate, bai. Prestatu dizuegu bakoitzai, bueno, bat tabla bat, beharrezko daukazuen material guztiarekin, eta hau jartzen ditugu osagaiekin. Eta gero aldi beren ebaite aukiko zuen suak eta bakoitzak behar duen labea. Javier Amedo naiz, eta Gasteiztik nator. Angel David Zarbaiz Paternina. Marina naiz, irungoa naiz baita, eta nire klaseko batzuekin hemen nago. Etxean asko sukaldatzen dut, asko. Bai. Batzuetan, baina ez zain beste egunetan. Txikitatik gustatu zait sukaldean aritzea. Normalean egiten du nire ama edo nire amama. Txarkuagako samosak dira, bueno, realitatean samosak pakistanikoak dira, baina guk egin diogu mistura bat. Dira txipiroiezko danplin batzuk, arroz trikitu batekin, pereziazko kaiar batekin eta... Ba, almendra tarta bat egin dugu, hemen baskulinari zenterran. Gustatu zait etortzea, ez genuen espero, baina hemen gaude, super, ba, da lo más. Hemen sukaldatu nahi dut, oza, hemen ikasi nahi dut. Gazteak sukaldean sortzaile. Izen hori jarri diete, Basque Culinary Centerrek, eta Donostia eta 2016ek elkarrekin eta elkarlanean martxan jarri duten lehiaketa honi. Gure asmo nagusia da, sukaldatzea bultzatzea, baina baita ere, esango nuke, belaunaldien arteko harreman hori, transmisio hori bultzatzea, eta azken finean ere berrikuntza. Guretzako hiru elementu horiek eduki ditugu helburu bezala, ekimen hau bultzatu dugunean. Zorionak bene-benetan denoi gaur hemen izateagatik, eta asko luzatu gabe hasi egingo gara, sari banaketarekin. Gazteak sukaldean sortzaile plazerra izan da, datorren urtera arte orain kanpoan, argazki aterako dugu, mila esker.